lagunak, hasteko Euskal Herriari buruz hitz egingo digute. Hau da, kooperatiben azalpena emango digute. Kooperatibak munduan azalduko digute. Ostean, Euskararen historiari buruz hitz egingo digute. Prestatuta daukaten inkesta bat erakutsiko digute. Ondoren, kooperatibei buruz egin dugun sketch bat aurkeztuko dugu, eta amaitzeko eguraldiarekin bukatuko dugu. Cooperatives in the world. Nowadays there are cooperatives almost in every country of the world. All of them existing independently regardless of the political regimes, economical system, cultures and socio-economic level of development. Cooperatives can be found anywhere and also in every economical activity. Consumers, agriculture, banking, insurance, housing, health, work and production of any kind of goods and services, fishing, tourism, personal and social services. Lauri Kastola familia kooperatiba elkartuta sortu zen ikastetxea da. Eta 2006 jardueran 1188 bazkide ditu. Bere helburua euskarazko formakuntza integrala eta eleanitza da. Beren seme-alabak inguru eta munduaren partaide izatea lor dezaten. Lehenik pertsona multzo bat batu behar da, eta gero pertsona bakoitzak diru kopuru jakin bat jarri behar du. Ondoren, dirua jarri eta gero kooperatiba bat sortzen dute denen artean. Bai, aurrera. Kaixo, detidu idazu. Bai, badakizu krisian gaudela bola honetan eta guztun bat eukatzu. Langile maitea, dakizunez, krisi handia dago gaur egun enpresa honetan, eta horregatik erabaki du kaleratzea izango dela aukerarik hoberena. Hau, egia da? Bai. Claro, ni bai, claro, eta zubiri ez, dene zure osaba, eta bere alabak ere ez, claro, denak entzupatu batzuk zarete hemen, nire bizitzako urterik hoberenak eman ditut enpresa honetan. Egun hon enpresariak ere. Eseri zeiz. Hemen bildu zaituztet arazo ekonomiko bati aurre egin ahal izateko. Jakingo duzuenez, jada ez daukago dirurik langileak mantentzeko, beraz, espero dut akordio bat ere ahal izatea. Nire ustez langile zerretan murriztu beharko genuke. Bai, baina hori egiten badugu ere, dirua faltako zaigu. Bai, egia da. Ni uste dut hoberena jendeak kanporatzea izango dela. Bai, uste dut hori izango dela hoberena. Nire ustez denen artean diru gehiago batu beharko genuke. Onda, botazio bat egingo dugu. Hemen jaseskuak langileen murrizketa murrizketa nahi duzuenok. Ongi da, gehiengoak murrizketa nahi dut. Beraz, paga estrakendu eta kanporaketak egon barko dira. Ados? Bai. Lauro Ikastola operatiba da. Ez daki zer den kooperatiba bat, ez digutelako azaldu zer den. Nik uste dut dela proiektu bat egiten dela taldean. Gurasoak ipini dute dirua Laura aurrera ateratzeko. Kooperatiba da enpresa mota bat, zeinetan langileak daukaten parte hartzeko handia eta beren erabakiak hartzen dira kontuan, eta normalean dira elkarteak, enpresen batura eta... Gaur Euskal Herria inoiz baino osasuntsu dago. Osasuntzuen Gipuzkoa daukago bere 421 kooperatibekin. Ondoren Bizkaia dago bere 318 kooperatibekin eta 3. postuan Araba 116 kooperatibekin. Nafarroa kooperatiba gutxi baina handiak dauzka, nekazal mundurako oso garrantzitsua. Eta azkenik iparralde kooperatiba gutxiekin.